Bilboko Deportibo pilotalekutik ari gatzaizkizue, juvenil mailako partida oraintxe bertan hasi da, sakea gorri beraz, Xabier Arrizabalagak jarri du pilota jokoan, eta azkenean, tantoa urdin, Arrizabalagak berak galdu duelako. Aurkez ditzagun lau pilotariak, markinaren aldetik Xabier Arrizabalaga eta Mikel Urizar, eta Lemoarren aldetik berriz, Unai Lejarreta aurrean eta Oier Etxebarria atzean. 18 urte ditu Arrizabalagak, bat gutxiago Mikel Urizarrek, eta 17 urte Lejarretak eta Oier Etxebarriak. Carmelo, aurreneko partidaren amaieran ikusi dugu Lemoaztarren botilero Aitor Erauskin hizketan aritu dela Oier Etxebarriarekin. Aurretik esan digu, aurreneko partidako emaitzaren baitan aldaketaren bat egingo zuela, ez zuela azkenean ez du aldatu, eta Oier Etxebarria, juvenil mailakoa izanik, bere mailan arituko da, eta ez gero helduekin. Azkenean hori erabaki du, azken batean Lemoak ezinbestean 2 puntuak behar dituelako. Hori da, ez? Aldiz aurreko partidu 22 bat irabazi ezkero Lemoarrak, asmoa haukan Lemoatarrak, Oier Etxebarria nagusitan jartzea, da, bueno, alegintza azkenengo partidu hortan nagusi mailako txapela ataratzea, ez? Baina, bueno, orain derrigorrez mantendu behar du juvenileko maila hontan, besterik ez deko, hori, juvenilekoa eta nagusiko mailako partiduak irabaztea, ez? Gaur partidu oso zaila dego Oierrek. Bueno, Oierre pelotari bikaina da, Bizkaia mailan ikuste, juvenil mailan gaurkoan partidu hontan 3 pelotari gonenak dauzela juvenil mailakoak, 3 jolastu dabe Bizkaia, bueno, graun txapelketa hortan, bai Arrizabalaga, Urizarrek eta da Oierrek, ez? Urizarrek aritu izan da mano-mano, da Arrizabalaga Etxebarria izan da Bizkaiko, ez, bikotea, ez? Beraz, hemen, bueno, juvenil partidu hontan ikusten diez, gaurko juvenileko pelotari honenak, baina aldiz, bueno, nik uste bikote sendoago egiten dabela Arrizabalaga eta Urizarrek elkarrekin, bueno, Unai Lejarretak, bueno, nahi eta pelotari bikaina izan, apurbet maila bajutxu hau dekolako, da, bueno, Oierre gaur, bueno, lan zaila dego, partido aurrera atateko, ez? Beraz, esan liteke diferentziak markatu ditzakeen pilotaria Oier Etxebarria dela, baina bikote moduan, Carmelo esan bezala, bikote sendoagoa osatzen duten itxuran, gorriak, bigarren tantoa jokoan. Unai katzelariari utzi dio eta Oierrek gozo astindu du pilota. 8 territik eutsi Urizarrek. Iaz ere, Elorrioko finalean, Markina eta Gernikaren artekoan, Markinaren aldetik Arrizabalaga eta Urizar ziren jokatzekoak, baina Arrizabalaga min hartu zuen lesio ere bateo zerbait izan zen. Eta Orkati jauzte dugala arazoekin da, zuan jokatu. Jon Zubikaraik jokatu zuen eta Gernikaren kontra, lehenengo puntua irabazi ondoren galdu egin zuten, eta azkenean finala Gernikak irabazi zuen. Eta gaur, bai, Arrizabalaga eta Urizar elkarrekin ari dira. Etxebarriak atzera. Urizarrek eutsi. Etxebarria. Bien erdira orain. Batera eta bestera dabil. Urizar, ozta eraman du pilota, Arrizabalaga. Eskuinkada ona. 8 ezkerrez eutsi. Keinu, Arrizabalagak, atzera Urizarrek, eta tanto. Ezker hormatik etorri eta erori eginda pilota hori, eta Oier Etxebarriak ez du eramaterik izan, bana. Urizarrek pelotari bikaina da, Oierrek, bueno, nik uste atxelari ona izateko aukera ona dekola, oso pelotari langilea, eskubi onak, baina Urizarrek oso langilea da, oso pelotari serioa, eskutatik ondo da bienean jotzailea beda, eta aspaldi eskutatik oso ondo dabil. Da, bueno, nik uste aurrien aldea dagoela, Arrizabalaga indartzua da, eta gaina errematatzaile bikaina. Da nik uste hor dagoela aldea, ez? Bitxek atxelari bikaina diez, baina aurrien aldea dago Lejarreta eta Arrizabalagan artean. Sake aterako du Xabier Arrizabalagak.
Ondarrutarra da. Bai, alaxe da. Badoa Xavier. Sake laburra eta tanto. Sake bikaina. Erdi txost egin du, ia boterik ere ez. Eta sakez tantoa, 2-1. Bai, indartxu da, eta, jakini gainera beste horrelaria, aire astoiela kentzen, lehen askotan egiten gendunen sake luzea laburra, baino pelota aldatu da era jokatzeko aurrelariak gehiago sartzen diez airean sake bueltan, da ordune sake laburroiek, min gehiago egiten da, normalen aurrelari aurkaria aire sartzen dalako, ez? Nengoan basta sartu, eta orduen zulo handia topote Barrizabalak. Nengoan luze, Oierrep ondo altze du, baina larrei altze du. Bat labur, bestea luze eta biak tanto. Hori da. Goiko iltsoira bota du Oier Etxebarriak. Eta 3-1. Hasiera baino ez dau. Aurreneko puntu hori bai, zakuan dute Markinarrek. Beraz, Lemo Aztarrek ezin dute utzik egin, eta eutsi ez heldu egin behar diote nola nahi partida honi duten guztiarekin, eta beste bat sakez 3 jarraian, 4-1. Sake aldatzen ari da, Xabier Arrizabalaga, eta min handi egiten oraingoz. Hau, berriz ere laburrago, eramateko sakea zen, baina txapara bota du, Oierrek. 3 sake jarraian, ez da normala, Oierren mailako atzelari batentzako. Nik uste Lemoarrak esperantza hundi izan dute lehenengo partiduan, da oingoan, gero nik uste erotzen izan duen bezala, lehenengo partidu irabaztea, eta ia Oierre gero nagusi mailan lortuko zuen puntu hori, ez? Esan erreza izango ere, ez? Markinarra bikote hona diz, da oingoan juvenietan Urizarrek jotzaile da, pelotari bikaina, eta Oierren besteko joku edeko gainera alde ikusita aurrelarien alde dekola, oso gustora dabil jolazten, ez? Eta ederki ari da pilota mugitzen gainera Urizar bat atzera, bestea bien erdira. Dana gozatzen gainera, ez? Aldiz Oierre badaki lana dekola, da bere buruari larru estutzen ari da, eta ez dugu gozatzen, ez? Hori ez da normal Oierre botatzea. Aldiz, Mikel Urizarrek dana gozatzen, tranquil, jakinik gehiago direzela, eta orduan aldi edo, ez? Buruari buelta asko ematen Oierrek, eta bostantotik 4 akatz inditu, lehenengo sakea izan leke hori erditxozta sake bikaina, besteak normalak, normalen ez deuz akatz horrek egiten, da hengoan horkoan horrek bota ditu, ez? Eta 4 tantoren aldea. Sake Arrizabalagak. Eta tanto. Orain Lejarreta sartu da. Airez eramaten saiatu da, baina hemen txikusiko dugu. Elar behien ja. Oso behean zegoen. Kriston pisu dago peloti hor ja. Oso behean hartu du pilota hori eta ezin. Eta 6-1. Sakez 4. Arrizabalaga. Ondo irten zaio pilota, eraman Oierrek, keinu Urizar, ezkerrez jarri behar izan du Urizarrek, baina zeinen ondo atzeratu duen. Zortzira. Indartzu baina eskubizekin, Oier. Bila. Ezkerra ire atzera. Oierrek eutxi. Urizar. Oier. Zazpitik Urizar. Lejarreta. Ez du pilota ondo jo. Txapa gainekoa. Eraman nola edo ala Lejarreta gatzera orain Arrizabalagak. Zazpitarritik eutxi Oierrek. Urizar. Oier Etxebarria. Barrutik barrura pilota eta tanto. Unai Lejarretak
Ez du eramaterik izan. Urteatxo, neko urteatxo hori paradatxue, baina, bueno, baztertutxo azkenien. Ikusten nola baztertzen dan, da horre zinera man. Errezegi doi azkenen partidu hau, Bai, itxura hori du. 7-1 aurrenekoan ez da alakorik gertatu, naiz eta une batean bazirudien, nahiko erraz irabazi behar zutela Markinako bi mutil gazteek, gero buelta etorri da. Eta aurreko etxean ikuste laneitzeko eta burrukatzeko grinaz etorri dela gehiago, ez? Hemen partidu honetan uste dut etxitagoa dauzela, ez? Oierrepe, badabil bere lan aitzen, baina ez da egit, apurbet hotz samar, ikusita be zelako lana dekon gaur, ez? Zelako pelotazen mundu Urizarrek, ez? Oso, ondoa marretik ezkerrez nola eraman duen, Oierrek. Atzera berriz ere Urizarrek, agintzen erabat Markinako mutilak. Eta nola edo ala eutxi Lemoaztarrek, atzera berriz ere Urizarrek, ezkerrez jarriko da Oier. Ondo, Urizar. Txapa gainean da pilota hori, baita hori ere, eta tanto, suertearekin. Erdi eskapada izan da, eta bote txikia eman dut, eta horre lejarretak ez du peloti txapainen jarri zen. Pilota zaila zuen. Arrizabalaga, baztertu egin baitzaio. Eta nahiko egin du. Eta gaizki zetorren pilota nola edo ala eraman, eta azkenean suertea berak, eta tanto, eta 8-1, 7 tantoren aldea, gehiago Markinarrak, gehiago gorriak. Eta markaio egusita gero eta gehiago, nik uste gainera, pelotari hau partidu asko gatzen ari de, txapelketa asko, eta azkenien ikusita partidua aportuta dauela, ez dakit ametik aurrera burrukatzeko lan askori gongo den, ikusi da gainera aldea dauela, ez? Aldea hundia gainera. Oso ondo Urizar, nola jaitsi duen orain ere pilota Arrizabalagak atzera. Ia beherazitik Oierrek eutxi. Goleaz orain Arrizabalaga, Lejarreta. Urizar. Dotore. Zazpitik Oier. Erabat agintzen, gorriak. Pilota zaila atera du orain Urizarrek. Lejarreta. Eskatu egin dio, baina ala ere ezkerrez ondo atera du Arrizabalagak. Agintzen hasi nahi du Oierrek, ez da txarra. Ezkerrez ondo moldatu da Urizar. Oier, hortxe du aukera. Eskuinka da Dotorea. Bederatzien jarri du pilota. Eraman Urizarrek. Errez. Urizarrek gaur pelota guztiek. Momentuz behintzat gozatzen ari da pelota guztiek. Beti goinera ez errez. Eskubizekin gainera ondo gozatzen. Oierrek oin pizka berotu dala, edo behintzat tanto honetan hasi da bere eskuin hori irakusten. Urizar ezkerrez, pilota zabalduz. Bildu Oierrek. Urizar. Oier. Seitarritik Urizar. Ezker hormaren bila. Ondo atera zaio pilota. Urizar. Eta pilota jaitsi orain. Askotan ari da hori egiten. Jokoaren erritmo aldatu nahirik. Arrizabalaga sartu da jokoan. Eutxi, Lejarretak. Sotamanoz orain atzera Arrizabalagak. Ondo. Santo gogorra. Eutxi Lejarretak horri ere. Keinu, aukerakoa du Urizarrek, atzera. Ezkerra irez ez zin, pixo handia dakar pilotak. Eta jada bi egin dizkio modu berean Urizarrek, 9-1. Nekatu itxura ematen Etxebarria. Nekatuta batetik eta etxisa martuta ere bai. Hori da, gauza biak ez. Ibili asko inberri izan dugu, ezain du 3 kuadroa, men 8 ere. Da etxita ere, ikusita inundik inora tantuan zehar, ez da bela menperatu momenturik. Da, markaio ikusita eta nola doien partidua, ikusi da, ez dagoela zirrikiturik partidu honetan zozer lortzeko. Eta gorriek jarraitu egingo dute, bada ez bada, aurreneko partidan gertatu denak gogoan izango dute, eta hemen... Gainera honeia pelotarekin bisek gizon dute dauz, pelotarek indartzua diez. Ez da erreza honek pelotari hauek akatze egitea, batez be
partidu alde jartzen danean, da eurek agintzen dauzen bitartean, ez? Urizar. Ezkerrez, segindu orain aspaldiko partez ondarrutarrak. Tantoa urdin beraz, 2 eta 9. Eta zerbait aldatu beharrean dira, hasteko atsedena. Lertuta dago, Oier Etxebarria. Lemoak aurtengo txapelketan, azken 8etan Usansolo kanporatu zuen. Eta gero azken laurdenetan, egungo txapelduna, Gernika. Gernika, bai. Gero final aurrekoetan Munitibar menperatu zuen gaur finala jokatzeko. Bai, Gernikak usteo nagusi mailan lortu zuela irabaztea bakarrik. Beste kadetea juveniletan bai etxean bai kanpoan lemoarrak izan ziren gehiago. Eta Markina ere azken 8etan sartu zen jokoan. Aurten denera 25 herri izan dira. Iazko urtearekin alderatuta Abadinok eta Dimak utxe egin dute. Abadino eta Dima sartu dira barka. Eta Elorrio, Arrankudiaga, Leioa, Txondo, Durango eta Santurtzi ez dira izan. Urte batetik bestera, izaten diren aldaketak. Taldea batzeko, batzu kategoria pasau eskero, igual beste mailan ez daiki ez pelotaririk, edo, bueno, bai, arraso goten dira. Taldea gozatu ezinik eta azken 8etan Markinak Orozko kanporatu zuen, gero Mailabia, final aurrekoetan, Galdakao, eta hemen da finalean, eta oso itxura hona hartu du gainera eurentzat finalak, lehenengo partida irabazi baitute, aurreneko puntua lortu dute beraz, bigarren partidan aurretik dira, 2 eta 9, sakea urdine baitute, baina batez ere kantxan ikusten ari garena. Gorriak gehiago dira, Urizar oso ondo ari da hasieratik, Arrizabalaga ere pilotari luzea da, eta bikote urdinean, Zama Bizkar gainean hartuta Oier Etxebarria, eta Unai Lejarreta alduen egiten, oraingoz Gorriak gehiago. Bai, bai. Atxeden luze samarra. Eta berrindartuta lau pilotariak kantxan dira. Berehala ekingo diote jokoari. Bizkaiko Herriarteko 56. txapelketa. Eta palmaresean Markina horrageri da 3 garaipenekin. Azkena 2012an. Eta horrez gainera beste bitan bigarren izana da iaz 2014 urtean, 2013an ere Gernikaren aurka galdu zuen, Bermeon jokatu zuten final hartan, eta atzera eginda ez 3 aldiz, beste bat ere ageri da 1989an Lezamaren aurka galdu zuen Markina. Gatera du Unai Lejarretak, 12. tantoa jokoan. Oier. Pilotaka da ederra, ezker hormara itxatxita eta... Errez altzatu dugu, ze pilotaka da bikaina izan da. Alan dabe, errez botatu gora. Urizarrek indartzu da Bilbao. Bai, oso indartzu ere. Ez zen erreza pilota hori. Ez. Hirugarrena. Urdinek, 3 eta 9. Unai Lejarreta 17 urteko lemoaztarra. Eskuinez erantzun dio sake horri Urizarrek. Oier. Ezkerrez orain, Oier Etxebarria. Baita Urizar ere. Unai. Keinu, Urizarrek. Jota atzera, Seitarritik eutxi Oierrek. Urizar.
Arrizabalaga. Bizi. Ezkerrez eutxi, bila do Arrizabalaga, keinu Urizarrek atzera, pilotaka da bikaina. Bederatzien jarri du, eutxi Oierrek aukerakoa du, hor da bila doa. Ez du behar adina ireki Ormabiko ederra efektuarekin. Unai Lejarretak, bikaina tantoa, 4 eta 9. Bai, oso ondo, Horre gainera ikusi du, jarraia junda jokalde eitera, Ikusi du nola Arrizabalak ez duela zabaldu pelota, etorri jako ganera, baina gainera indartzu, eta Arrizabala nien pelotakaren indarra aprobetxatuz, efektu eman eskero, tanto bikaina. Ies egin dio, begira, nola alde egin dio pilotak efektuaren. Aprobetxatu dugu Arrizabalagan indarra, ez du zabaldu, baina indarra eman dio, eta bai, unaintzako, tanto polita, bera, badaki zer nolako pelotaren kontrari da jokatzen gaurkoan, da, postuko zan ere, tanto bikain hori egitearen, ze benetan bikain izan da. Atera du Unaik, eraman Urizarrek, beharra dina gozatu gabe Oier. Ezkerrez, Etxebarria. Urizar. Orain ezkerrez jarri beharko du Urizarrek, eraman pilota, Unai, ireki egin du baina jarrita dago, Arrizabalaga bildu, barruti barrura orain, bertan zegoen Urizar eta atzera, indartsu, 8. Eutxi Oierrek. Urizar. Apurua geratu egin da pilota. Oier, gorputzen sartu zaio hau berriz. Oierri, Urizar. Zabaletik. Oier, ondo bildu du, boleaz. Jokoan sartze erabaki du Arrizabalagak, baina oparia. Eta huts eta 4 partzial honekin, 4 tantora inguratu dira, 5 eta 9. Lejarretak aterako du sakea. Atera du Unaik. Boleaz erantzun dio Arrizabalagak. Urizar. Oierrek eskatu. Eta eskuinka da ona. Ezker Ormaren hila. Ezkerrez. Zeinen ondo atera duen Urizarrek. Oier. Bien erdira orain. Urizar, atzera berak. 7 Oier. Bineta berriro Ezker Ormaren hila. Lejarreta. Pilota zabalera, baina barruan zen, eta sotamana ondo moldatu da Arrizabalaga. Ederki bildu du eta tanto. Bildu bagarri ez, azkenean. Pilota sartu egin zaio. Eman dio, Arrizabalaga gorda. Ez du neurtu Oierrek. Ze horra Arrizabalak eman dio indarra, Da orduen peloti ibili izan da horre, Ibili egin baita. Bai. Orduen gorputxera. Peloti ganera torri jako. Eta hortxe amaitu da oraingoz, urdinen bolada ona. Eta pilota aldatuko dute gorriek, 10 eta 5. Arnasa hartu dute, atxeden aldi horretan urdinek, eta bata beste merezetik 4 tanto egiteko gauza izan dira. Ea hemendik horrera, berriz ere gorriek sake hartuta. Juvenil mailakoa, Martina eta Lemoa nor baino nor gehiago. Bizkaiko 56, herriarteko txapelketako finalean. 4. txapela nahi dute Markinarrek, eta aurrenekoa Lemoaztarrek. Hainbeste urte, 56. ekitaldia, eta inoiz finalik jokatu gabea, abere gertatzen da. Eta 2015an etorri zaio horretarako aukera, talde txukuna baino gehiago osatu dutelako, besteak beste, egungo txapelduna kanporatu dute, iritsi dira ona, Gernikarrak kanporatuta. Eta Gernikarrek azken 2 urteetan irabazi dute txapelo, 2013an eta 2014an. Eta Markinak azkena 2012an Zaratamori irabazi zion. Atera du, Arrizabalagak. Oierrek eraman, Urizar.
Aparta orain ere. Eraman Oierrek. Pilota honekin. Min gehiago egiteko moduan izango da Urizar. Hala ematen du. Bat luze, bestea bien erdira. Hau ere luze berriro. Oierrek mugitzearen pizkat. Eta Arrizabalaga dabil. Normalien errematatze, bikain izaten da. Da askotan aurkari gogorra danean, igual neurtu bekizu gehiago horrek golpeak ez, baina horre zetan neurtu berrezteko txapara nik uste, horraldi edo maian da tranquila bili eskero, ni behintzat arrisku ez dut ikusten partiu honetan, kadetetan nahi eta ikusten zan nahi eta markinarrak aurretik gune arrisku egoten zan, aurreko etxea maia horretan ehundino arriskutsu edata, baina hemen gehien markinarrekin dauen akatzagaitik nik uste ondino bizi direz ez lemuarrak ez, baina arrisku hemen benetako arrisku ez dut ikusten behintzat. Lejarretak sakea. Urizarrek eraman. Oier, bote txarra, ala ere moldatu da. Ez da, hobeto ibili, pilota hori Zabalera ze tanto traketsa ikusten ari garen. Oierrek ez dakit mini hartu dagoen edo. Bai, ala ematen du. Zabalera etorri behar izan du eta erdi errenka dabil. Bai, mindu, Oierrek mindu. Urizar, bote okerrasko. Esoa kakotuta eraman hori Oierrek. Horre dejadara bota danean, horre bote txarrera edo, ez dakit. Hori ere bai, orain torriko hobeto dabil. Bai, igual. Irekitzen saiatu da Arrizabalaga, ez bidez erregin, ez da Lejarretak ere ezkerrez atzera orain. Batera eta bestera asko dabil, azkenean ezin Oierrek, tanto agorri beraz, 11 eta 6. Aitor Erauskin galdezka ari zaio, Oierri ondo dagoen. Eta pilota aldatuko dute berehala. Zenbat bote trakets okerrik ikusi ditugun tanto honetan. Horrekin bai. Ezker oinean edo zangoan hartu du min, hor bihurritu egingo zuen behar bada bihurritu txikiren bat. Baina arazorik gabe jarraitzeko moduan da. Oier Etxebarria. Lanaren erdiak eginda gorriak, markinarrak. Atera du Arrizabalagak. Eraman Oierrek. Ezkerrez atzera. Oier. Urizar. Atzerago. Ia 8raino. Atzelarieri utzi dio Arrizabalagak eta astindu Urizarrek. Atzean nagusitzen ari da. Bost herritik atzera berriz ere. Bizkarra erakusten ari zaio. Gehien txuenetan Oierri. Urizar. Arro. Osatzen dabil, altura hartzean ere, eta orduen luze joten deu, da eskumakin bizi dabil gaur, peloti eskutik bizi urtenan jako, eta... Orain jaitsi. Ondo nahi. Oso ondo nahi atzera. Begira, zenbat behartu duen. Eraman ala ere Urizarrek. Hor ez dio ez erregin Arrizabalagak aukera. Txapa. Eta txapara. Zenbat oker. Arrizabalaga ez da batera asmatzen. Ez. Nik uste hor akatsa asko, oparitxu asko, da horti duela partidu, bestela ikusten da, gainera gaurre arazo izango zen, unai tanto amaitzeko eta horre arazoak, ez, da Oier domineu eskero, ez, baina gaurkoan Urizarre dabil agintzen, Urizarre dabil indartzu, dalan dabe, Arrizabalaga ez dabil amaitzen, da gainera pelota batzuk berak galtzean, ez. Da nik uste hor dagoela purbet, alde hori murriztea hor diatorla, ez. Hortxe ikusi dugu berriro Unai Lejarretak ipar eta eder horrekin egin duen tantoa. Lehenengo zati honetako tantoetako batzuk, pilotakaretako batzuk ikusten ari gara, eta aurreneko 18 tantoak jokatuta.
dezakegu, bai, lasai asko, lau pilotarien artean honena Mikel Urizar ari dela izaten, galdu gutxi. Pelota txarra batzuk eraman ondo, eta gero agintzen, gaurkoan agintzen ari. Batez ere agindu. Behar bada, Arrizabala gatabil bere mailatik behera, ez da asmatzen ari hor aurrean, bizpairu aukera izan ditu hor, tantoa behar bezala bukatzeko ez du asmatu, konfiantza galdu ere egiten da horrelakoetan. Gainera gero aurrelari oso ausarta da, ez? Askotan sartzen dana, egunek izaten ditu, baina gaurkoan bezangotzi eguele gaur tranquila ibilteko, partidue eusteko, eta bera ez da olakoa, ez? Bera oso ausarta da, atoan juten dairera, eta momentuz behintzat ez da bila esmatzen. Urizar. Altura eman pilotari. Eta atzera, Oierrek eutsi, Urizar, zertxoa geratu eginda pilota, baina ondo moldatu da. Ezker hormaren bila. Gero eta aurrera Urizar, orain bien erdira, baina gauza handirik egin eta ederki baliatu du, hori Oierrek pilota atzeratzeko. Oier, bera gintzen orain. Zortzitik eutsi, Urizarrek. Unai, atzera. Urizar. Oier. Altu ere eman airik bera ere. Eta orain Oierrek galdu du. Pilota behera joan zaio, 12 eta 7. Ez da ikusten, holan tantuiteko lan aukerarik, baina txute gorriak ez badute oparitzen, tantu guztietan agintari dabiz gorriek, eta partiduan ikuste aurrera egon bizala ja, haue Arritzabalak asmatuko basuen, ez? Eta betik aurrera. Arrizabalagak atera du. Sake bihurria da, eraman, osta eraman ere, ez zer egin pilota horri Arrizabalagak, inspirazioa gaur auzoan. Ondarrutarrak. Urizar, honet bai. Frontisetik zehazka urtean dagoen, maten dio gaurkoan bintzat, dudera hundia. Golea indartsua, bere lekutik atera nahirik Unai, Arrizabalagak moztu berriz ere, eraman Unaik. Arrizabalaga lautik, atzera. Era bat agintzen, Markinarrak, eutsi Oierrek. Urizar. Ez du behar bezala gozatu. Ordu Urizarrek, beste bat. Atzera. 7 erdiraino. Urizar. Bien erdira orain. Eta batera eta bestera darabil. Etxebarria, kilometroak egiten. Oier. Urizar. Atzera. Ezkerrez Oier. Arrizabalaga sartuko da jokoan. Eta zabaleratu egindu. Bildu Etxebarriak. Ez dakit orain berriz ere erdi errenka ezote da bilen. Oier, Etxebarria. Asko ibilten, da pelotaka da asko bera joten, Azkenien Arrizabalaga ez bada Urizarrek edo bat ala beste joten du, baina tanto honetan Etxebarriak pelotari guztia jodeuz da pasadotxu hartzean dabil, tanto honetan ere. Bai galanta. Bi eskuak gerrien jarri ikusi dugu. Ja ez da jun aurrera eta zetan jun berri besteko, pasada hundi hartu dugu ingoan ere. Ezkerra ire luzea Arrizabalagak, ez gantxoarekin eta amaitu duelako, dotore amaitu duelako, baina ezkerra ire luzea izan da, eta asko behartu du, Unai ez du eramaterik izan, beraz, egindako tantoa Arrizabalagak 13 eta 7. Hasi eta berehala 9 eta 1 aurreratu dira. Gorriak 8 tantoren aldea beraz. Eta berriz ere 6 tantorekin goiti dira, baina partida aurrera eginda dugu.
Bigarren puntua nahi dute markinarrek, gero eta hurbilago dute, bigarren puntua azken batean 2015ko herriarteko txapela emango dien puntua, atera du Arrizabalagak. Sake ona hau ere, Oierrek eraman. Urizar, oso ondo, eta ez zuen uste behar bada Etxeberriak pilota hori horren beste irtengo zenik, bien erdira moztu du. Frontizan pizka gore indeu, horreitik ez da abiatu, baina gero, nahiko luze junta, azkenin, Galduzat eman du, baina gero behar bada, zer bote egin duen ikusita, Frontizan nola irten den ikusita, barkamen eskatu dio bere aurrelariari, baina mugitu ere, 14 eta 7. Gainera hori da, pasada unida darama, eta gainera normalean Mikelek orain artera gutxi deu luze joten dagoela, da ze ondo aldatu deuen oin, moztu hor txokora, errez dabil gaurkoan, da gusture. Sakearekin ari da asmatzen, eta errestoan ondo Oier. Sake zail asko eramaten ari da orain. Naiz eta hasieran utxe egin duen. Urizarrek ezin eraman nola gaiztotu zaion, pilota. Hormara sartu baino lehen hau ez da sartu, azkenen itxi erabaki hartu dugu hormati eta gero jota, peloti lehar behien. Hor pelota txarra eraman dugu naik, kunpalasterrean. Eta gero, baztertu zaio, eta ondo, unai horre pelota gatza, oso gatzara mandu, eta beste tantu bale moarretzako. Hiru eta utzeko partziala lortu dute horriek, berriz ere markagailuan tarte nabarmena irekitzeko, eta zerbait aldatu beharrean dira urdinak. Azteko pilota. Baina partida honetan aurrekoan ez dezala, gero beharra da etorriko da, baina ez da inerraz ikusten non etor liteke buelta. Ez da ikusten arriskua, ez. Tarteka tanturen bat edo bestein leke, baina lehen Arrizabalak 3-4 tanto jarrain edo aukera gukan egiteko, eta holan egin deuz, ez? Beste... Aurrekoetxeak, barkatu, aurreko partiduan, ikusten zan, ez? 4-5 tanto egiteko sake auki eskero, aukera aukin zuela gero, hori ez, 5-6 tanto egiteko, baina hemen ez da ikusten, ez? Hemen aldea ez da ikusten nahi nabari aurreko partiduan moduan, ze, atxien hau partidu arrisku pizkat aukiteko Oierrek askoz begio izin bizan Mikel Urizarren baino, eta gorkoan bintzat ez da, orduan Arrizabalak pizkat gehitxu egiten badu bere mailara gehiago gertutzen bada, partidu hau amaitu eta zemoelik ez. Baina Etxebarria beraren gorputz izkerak adierazten dugu. Hori da. Askotan, jokue baria, hori da. Amore eman da ez dugu esango, baina nahiko etxita, hori da. Aurreko etxea lehen ikusi dugu zelan junda partidu guztietara, tantu guztietara, pelotakada guztietara. Da hor, ikusten da, bera ikusten dauela gaurkoan Oierre, dana manda ere, ez dala partidu bat ateko kapaz, ez? Besti bikote oso bikaina dalako. Oier. Iruizpalau tanto behar dituzte berriz ere konfiantza bere ganatzeko. Lemo Aztarrek. Bai bado, Urizarre berrio agintzen. 8an jarri du pilota, eta gora Oierrek. Hori xeri da gertatzen. Banaka orain tantoak egiten gorriak, hor lehen bolada onxamarra izan dute. Utsu eta lauko partzialarekin, baina orain ezinean dabiltza. 7 tantora dute garaipena markinarrek. 7 tantora. Bizkaiko 56. herriarteko txapela. Xabier Arrizabalaga, sakea, berak. Ateratu ba. Eta, ez, barruan da pilota hori. Arrizabalaga, nahi duen guzti egiteko aukera, atzera, eskuinez, indartzu. 8tik, eutxi.
Oier Etxebarriak ezkerrez jarri behar izan du. Arrizabalagak orain Oierre berak aukera, eskunka da ona. Bai, oso ona. Ia bederatzitik eutsi Urizarrek, oso lasai ari da Mikel Urizar. Bai, konfiantza oso, gusten jako pelota guztiek eskuen behituen zelako pelotaka ere, behitu ganera torri jako gusten zen. Kriston golpe eman diola, da nola jan dion, Urizarrek pelota guztiek gozatzen ari da, eta, bueno, gorkoan Arrizabalaga estabil, bere maila ematen. Horrerne ibili behar du horrelariak, tankera hartu behar dio. Eta peloti justu ipini dagoela Oierre, pelota txapa gainen, da naita ere tankera sartu gero be buena behar du. Bere mailako pelotari batek horrek pelota horiek egonkizea txapa gainen ipini behar du, edo libre horrelariari eta jarraitu kantuan, Baina, bai, Urizarrek ikusiako aurreko pelotaka da, zer eskutzen jako eskuti da ze abiadurak, Partida eteten ari dira, urdinak ritmoa apurtu nahi dute, atxeden hartu nahi dute batez ere, Oier Etxebarria ratu handi hartzen ari delako, hasiera-hasieratik. Auskoa berotuta dabil eta hor ere. Pilotaka da. Eta ikote gorrian behar bada Arrizabalaga ez da bere maila ematen ari. Hori da, gorkoan, nik ustez ez diola gehiago behar partido atateko lan atarako da bela uste honik. Baina bere maila emon eskero gorkoan nik uste ja partido amaitutan gozalaz. Oierre bere lana ari da egiten, baina gor Urizar topera dabil, da aukera asko, pelotako euskera asko dugu Arrizabalaga amaitzeko, eta ez dabil asmatzen gorkoan. Kantxan dira lau pilotariak eta atzealdean Markina eta Lemoako pilotariak berotzen, hirugarren partidan arituko diren, lau pilotariak berotzen ari dira. Atera du Unai Lejarretak. Urizar, lauterdian atzera, gozo orain ere, bederatzien jarri du. Eraman Oierrek. Hasi da agintzen Urizar. Pilotari altu ere eman eta zazpita erdira. Eta bera bien bitartean bostetik ari da. Urizar. Zelarien arteko lehia, beste bat atzerago. Eta hurrengoa jaitsi, ez atzera orain ere. Ederra, ondo baztertuta gainera, ondo Oier. Oso ondo eraman du Oierrek, etzen arraza. Arrizabalaga, hor ere bote okerrantzekoa. Kostazaio Arrizabalagari, Urizarrek, gora, azkenean bera galdu. Bai, tantu guztia egintzen, da azkenean eure galdu. 10 eta 15. Aldea handia da. Aurreneko partidan ere 15 eta 10 eta 16 eta 10. Markina aurretik. Hola da, Baina, han ikusten zen tantuak amaitzeko aukera gukela urdinak, Lemuarrak, Oingo partiduen aldiz, akatzak, oin Urizar, partidu bikainari da egiten, baina oingoan junjako gora, Normale, ez da ikusten Lemuaztarrak, tanto amaitzen, Batiz bat, bain deue Unai ipare eta bikain bat, da beste bat edo lako bat izango zen, Normalean gorrien akatzak, Ezkerrez Oier. Mikel Urizar. Pilota baztertu egin zaio erabat, Oierri. Eraman du, ezkerkada bizi-bizia Arrizabalagak, eutxi. Urizar agintzen hasteko moduan da, eta atzera. Bazterra ere, eraman, ezkerrez bikainari da Oier Etxebarria. Moztu Arrizabalagak, eskatu, eraman Oierrek.
Abiatu zen Unai bera, irekitzen saiatu da orain, eskura etorri zaio, bolea barrura, eraman Unaik, Keinu eta Urizarrek, eraman hori ere, deja da intentzio guztiarekin, baina defensan bikain Lejarreta. Ezker Ormara orain, Keinu, Urizarrek atzera, ederra pilotaka da. Ederra. Bederatzi terdiraino, eraman Oierrek. Haze defensa erakusten ari diren urdinak. Txapa gainean irekita Urizarrek, orain zabalera luze, eraman Oierrek, lerre eginda dago, Arrizabalagak atzera. Asko ibili behar izan du tanto honetan Oierrek, eta gehiago ibili beharko du. Bederatzian jarri du Urizarrek, eta azkenean ezin. 16 eta 10. Partidan gertatzen ari denaren adibide gisa azken tantua. Alase da, ez? Baina, da batez bezuk esan duzun, ez? Hau da adibidea, Arrizabalaga normalean okin ditu horbet tanto hontan 3-4 pelota berak amaitzeko. Da eskerraz eman du indarra, baina ez du lortu zabaltzea, erdire eta holan, da orduen azkenien, ekin, pasada hundia eman eskero hierri, lortzen da tantoa, baina normalien badinotxut, Arrizabalaga horre pelotak aurrin hartu eskero, lehenago amaitzen diez tantoak, Gaurkoan, estabile ingusture, baina, indarra eman dio ingoan, da badu ez Markinarrak bigarren puntu hau lortzerako bidean. Atera du Arrizabalagak, errestoan orain bikainari da, aurreneko zatian zalantza batzuk izan ditu. Elkarren segidan ia 4 sartu dizkio Arrizabalagak, baina arrezkero bikainari da. Oier. Urizar. Zortzian jarri du pilota. Beste bat Urizarrek. Moztu hau. Lejarreta Erne. Arrizabalaga. Ezkerrez atzera. Lejarreta bigarren zati honetan bentsat bere lana txukun egiten ari da. Hor defentsan da asko horik esteko laguntzeko hierreri, baina bentsat hor aurrien, datorren pelota guztie, ari da burrukatzen da lanien, ez? Urizar. Eskuinka da ona, orain ere. Zortzitik eutxi Oierrek. Lautaretik ezkerrez jarri da azken unean. Lejarreta gantxoa. Orain ere Arrizabalaga gezti ezer egin, Ormabiko egin nahi zuen, baina eskure eman dio, eta azkenean ezer ez zuen pilota. Urizarre galdu. Eta 11 eta 16 beraz. Eko markagailua ez da batere ondo. Urdinena ez da ondo ikusten hor. 11 direla uste dut, nire kontuak zuzena baldima dira bentsat. 11 jarri dut. 11 eta 16 ala daukanik. Hori da, bai. Gorriena nahiko ondo ikusten da, baina urdinena ez. Hor bombilak fundituta daude. Atera du Lejarretak. Eutxi Urizarrek, sake horri. Oierrek aukera, lautik atzera. Urizar. Oierra gintzen. Eutxi Urizarrek, beste bat Oierrek, lauterditik orain. Ezker Ormaren bila, oso ondo. Lotaka da bikaina, bai. Oso ona. Eta 12 eta 16. Bai, alase da. Azken zati honetan, gorrien okerren bitartez, ari dira aukerak izaten urdinak. Bai, da unai be, ezagutzu, dontxe guztitzete, behintza bere mailan lan egiten da lehenengotan igual, bildur gehiago igual Arrizabalagari, gaur ikusita inondu ez da bielen bera be, haue nik uste tasi dela, eta behintzate hor aurrien datorren nien pelotien indartxo motetxo, eta defentsan be hobetotxu da biloin, da guztetxe solte hau, ez? Sotamanoz erantzun dio sake horri Arrizabalagak, Oierre pilotaka da ederra. Zona. Bederatziraino, Urizarrek eraman,
Unai. Urizar. Bostarritik atzera Urizarrek. Oier. Arrizabalaga bostera inotorri da. Eta atzera berak. Hor da aukera Urizarrek. Ona pilotaka da. Oso ona ere. Ezkerrez. Eraman, barruan da. Bien erdira orain. Mozten saiatu da. Unai berea ondo egiten. Atzera orain Urizarrek. Eta azkenean. Behera bota du pilota. Oier Etxebarriak. Ez du jarraikortasunik euren jokoak, baina egia da une oro jokoaren ekimena gorriena dela. Eta euren alde etorri diren tantoak, urdinen alde etorri diren tantorik gehienak azkazatien mintzat gorrien akatsak izan dira. Bizpairu pilota galdu ditu, atzelariak, Urizarrek, bera da pilotari gonena, baina hor bizpairu pilota galdu ditu eta sake ona eta ondo moldatu da Oier. Orain ere ez dio Arrizabalagak ezertxo ere egin. Unaik atzera eta lanak Urizarrek. Lanak Urizarrek oso ondo, haze pilota atera duen. Ikusgarria, bai. Zabalera orain. Indarra, hanketan hor Urizarrek, zelako indarra hanketan, hori zuen eramateko, elurretik, Nadago indarra bai, hor. Nola besoetan eta nola zangoetan. Oier. Urizar. Arrizabalaga bila, orain bai. Orain bai. Agertu da, ondarrutarra agertu da. Bai, haze kantxoa orain. Zita pentsatu gabe bila joan da. Ezker hormatiz etorren pilota hori, hemen ikusiko dugu berriro. Oin junda gogoz da bera juten dan moduan, Daukerak izan ditu partiu hortan askoz, baino txute askotan Oierrek beste partiu batzutan Urizarren beste edo gehiago joten dugu, baina gaurkoan baino txu. Gainera Urizarrek hor dabile gozatzen da agintzen da izan ditu pelotak, baina asko eta asko bere joko egiteko eta oingoan basmatu du. Zine beto, bihurritu du pilota Arrizabalagak eta bere buruari esango zion. Mazen garaia. Sakea laburrantzean, sake bikaina eta hori tanto izango da. Hor aitzakierik ez dago. Sakea zen ona. Oso ona, bai. Beste aurrelari batek agian hor airi ez sartuko zan edo, baina gorkoan aurrelaririk ez dugu aurrean, da orduan hor da bilatatzen ondo Fontiz erditik, ezker hormara. Horretan bai, horrekin aurreneko jokaldiarekin asmatzen ari da. Xabier Arrizabalaga hasieratik. Hori da, horre ondo ari da bai. Horretik inotzu da, aukera izan ditu bueltan asko bere joko egiteko eta orain arte ez dugu asmatu, Oin ikusi izaki oin behona, oingoan sartu da unai. Barruan, eraman ala ere, Arrizabalaga gormabikoa, eskura etorri zaio eta ezkerrez ondo moldatu da Arrizabalaga. Aurretik diparetaz tanto egin du Unaik eta antzeko egiten saiatu da, baina oraingo honetan ez du asmatu. Atzera Oierrek, pilotaka da ona da, bikaina. Ondo Urizar, oso ondo. Eta kendu. Oier. 3 tantora dute garaipena. Markinarrek 3 tantora, beraz, txapela. 2015ko herri artekoan. Urizar. Ondo ezkerrez ere. Bere unea izan du tanto honetan Oierrek, baina berriz ere Urizarrari da gintzen. Gainera hor baino txut eskutik, zelako abiedura, bezalako golpea ederra eman duen, Arrizabalaga, botiboleaz eta Unaik ezin eraman 28 tantoz goitik, orain arteko alderik handiena. Hauxe izan da hasierako 9-1 batera.
eta jarraitu egin behar dute. Nola Gorriek ala Urdinek. Gorriek aurreneko partidako lesioa edo hor izango dutelakoan gertatu dena, naiz eta orain beste bateko partida izaten ari den. Baina bada ez bada, Bai. kirolariak azken marraren kontu hori nola da? Hori da, bai. Amaitu bai eta gero ja lasaitu. Momentuz amaitu arte ekin. 21. Atzelariari lagundu nahirik. Bai, ikusita, sakatzen ondo ari da gaurkoan, horreitik, gaurrek sake normalien aurrelaria sartzen da. Bestela sake txarra diezuna 7. kuadrora, guten diez abiadura askarrak horra hormara, eta, bueno, oingoan alegindu da laguntzen, baina ezin izan duguen egin. Alde, ederreko patxadaz, ekingo diote 3. partidari, senior mailakoek nola Markinarrek, txapeldu moduan pozaren pozik, pozez, eta Lemo Aztarrek aukerari gabe, eta urduritasunik gabe. Atera du laburra, eta tanto, hortxe amaitu da norgehiagoka, 22 eta 12, Markina beraz, 2015ko txapeldu Bizkaiko herriartekoan, eta ondo merezita, modu horretantxe ospatzen ari dira garaipena Arrizabalaga eta Urizar, honen bestez, Markinak 4. garaipena du Bizkaiko herriartekoan. Kolorerik ez hasieratik gehiago izan dira, eta azkenean erraz zeraman dute puntu hau Markinako. Bai, Jokus bentsa gorgoan esan ikusten arriskurik alde handia zegoen Bikote bizen aldean, da nahin da Gorrizen aldetik aurrelariz goingoan Arrizabalaga bere maila zegoen, leku izin demanduen mailakin, nik uste errestasuna zirabatzea gainik, ez? Atxelari bikain bi, ikusi duguz, Bizkaian dugun adin horretako atxelari bikainenak, baina, bueno, ja adin horietan Bikotea indartu elbada usatzen alde handia egoten da, bat bakarrik jokatzeko ja amenakatzitzik egoten dira, eta ez da erresa, eta Urizarrek oso lasai eta oso gustu erabili da, indartu, gozatzen, bera agindu deu, eta Arrizabalaga, azkenien hobeto txibili da, eta partidu erresa, nire ustez Markinarren aldo. Esan bezala, Markina txapeldun 3. partida honen beste ez du ezer aldatuko, baina hori ere jokatu egin behar dute, eta guk ere ikusiko dugu jakina.